Zentral nuklearra elektrizitate sorkuntzarako instalazio mota bat da. Zentral nuklearretan, erreaktore nuklear batean fisioa dela medio askatzen den bero energia, turbina eta sorgailua tarteko energia elektrikoa ekoizteko erabiltzen da. Turbinan, beroa energia mekaniko bihurtzen da, sorgailu elektrikoari eragindiez aion. zentralaren atal funtsezko eta bereizgarriena erreaktore nuklearra da. Hain zuzen ere, zentral nuklear osoaren kostuaren euneko hogeia erreaktoreari dagokio, eta horrez gain, zentralaren diseinua bera ere, haren araberakoa izaten da. erreaktorean uranio edo plutonio espezie batzuen fisioa gertarazten da, eta horren ondorioz, bero kantitate handia askatzen da. Bero hori, zirkuitu primarioa deritzon oste zirkuituaren bidez ateratzen da erreaktoretik kanpora. Erreaktoreko erregaia zorro berezi batzuetan sartutako uranio edo plutoniozko barrak dira. Eta barra horien guztien multzoak erreaktorearen gunea osatzen du. Gehienetan, zirkuitu primariotik dabilen fluiduak zirkuitu sekundario bateko fluiduari ematen dio beroa. Horretan, ura lurrundu egiten da eta bertatik lurrun turbinara bideratzen. Bero truke hori erreaktoretik hurbil dagoen lurrun sorgailu batean edo batzuetan egiten da. funtsean erregai nuklearraren fisioa gertarazteko, kontrolatzeko eta askatzen den beroa fluido bati transmitituz kanporatzeko aukera eman behar duen gailua da erreaktore nuklearra. Erreaktore nuklear batean fisio erreakzio kontrolatua lortua alizateko zenbait baldintza bete behar dira. Ikus ditzagun. neutroiak nukleoari eragiteko energia maila egokia behar du, eta hori isotopoaren arabera aldatzen da. Uranio berreun da hogeita amabost espeziea gehien erabiltzen den erregaia neutroi geldoez bombardatzen da. Neutroi geldoak lortzeko fisioan askatzen diren neutroien abiadura jaitsi egin behar da. Horretarako moderatzaile izeneko gaia erabiltzen da moderatzaileak neutroia surgatu gabe, haren energia maila beheratu behar du. Moderatzaile erabilienak ur arrunta, ur astuna eta grafitoa dira. Erreaktore gehienetan kate erreakzio kritikoa lortu ahal izateko, erregain nuklearrean uranio berreundago hogeita mabost isotopoaren euneko jakin bat behar da naturako uranioak duena baino handiagoa hori lortzeko aberaste prozesua burutu behar da fisioa gertarazteko behar den neutroi kopurua eta askatutakoetatik fisioa gertatzeko prest gelditzen direnen kopurua bera bada kate erreakzioa egonkorra edo kritikoa izango da Fisio erreakzioaren abiadura kontrolatzeko, hau da, erreaktorearen potentzia kontrolatzeko, edo behar denean geldiarazi eta abiarazteko kontrol sistema dira kontrol barrak. Neutroiak ondo surgatzen dituzten materialez eginak dira. Normalean, borozkoak edo kadmioskoak. Erreaktorearen gunean sartzeko eta ateratzeko mekanismoen bidez, erreakzioa bizkortu moteldu edo era bat gelditzeko aukera ematen dute. Fisioan askatzen den bero energia xurgatzen duen gaia da osgarria. Osgarria zirkuitu itxian dabilen fluidoa da. Beroa xurgatu ondoren, osgarriak gehienetan bero trukagailuaren bitartez beste zirkuitu bateko fluidu bati, normalean urari, transmititzen dio bere beroa. Ondorioz, ura lurrundu eta lurruna sorgailu bati eragiten dion lurrun turbinara bideratzen da. Erreaktorearen osagaiak dauzkan, osgarriak zirkulatzen duen eta kontrolbarrak igitzeko aukera ematen duen, egitura da erreaktore ontzia. Osgarria ontzira sartu eta guneko beroa surgatutakoan, bertatik irteten da. Ontzia osatzen duten materialek ezaugarri berezikoak behar dute izan. Eskatzen diren kondizioen aurrean behar bezala erantzun ahal izateko. Naiz eta horretarako probabilitate oso txikia dagoen, kontuan izan behar da oste sistemaren apurketa gertalitekeela, eta ondorioz erradioaktiboak diren fisioproduktuak sistematik kanpora ateratzea. Sistematik kanporako iesa eragozteko, erreaktoreak eta zirkuitu primarioak osaturiko multzoa apurketa larrienaren ondoriezko presioari eusteko gai den eraikin baten barnean daude kokaturik. Eraikin horri konfinamendu eraikina deritzo. Zentral termiko konbentzionaletan bezala, zentral nuklear gehienetan ere, erreaktorean sorturiko energia presio ahundiko urlurrunaren eran iristen da lurrun turbinara. Turbinak alternadorea birarazten du, eta horrek kanpo sarera bidaltzen den elektrizitatea sortzen du. Termodinamikaren legeek mugatzen dutenez, beroa energia elektriko bihurtzean, beroaren parte bat baino ez da energia baliagarri izatera iristen. Zirkuitu irekiko oste sistemetan, bero energia kondentsadorearen barnetik zirkulatzen duen itxaso, haintzira edo ibaiko urari transferitzen zaio. Zirkuitu itxiko oste sistemetan berriz, ur berbera iragaten da etengabe kondentsadoretik, eta ur horrek xurgatzen duen beroa aireari transferitzen zaio azkenean osteko dorren bidez. Erreaktoretik ateratako erregai gastatu zaharrean dauden fisioproduktuek beroa askatzen eta erradiazio ionizatzailea igortzen jarraitzen dute denbora luzez. Material hori amar amabi metroko sakonerako urmael moduko batean pilatzen da. Urmaeleko urak oste funtzioa eta erradiaziotik babesteko funtzioa betetzen ditu aldi berean. Zenbait urte geroago, erradioaktibitate maila eta beroa nahikoa moteldu direnean, horretarako beraria zaukeraturiko tokietara garraiatzen da erregaia, aurretik aipaturiko ondakinak bezala. Jarraian, zentral nuklearretan dauden gainerako ataletako batzuk aipatuko ditugu. Entzun itzazue harretaz. Pertsonen eta ingurumenaren kontrol erradiologikorako instalazioak. Kontrol gela. Sistema elektriko nagusiak biltzen dituen eraikina kondentsadorea ozteko ura hartzeko, zirkularazteko eta deskargatzeko egiturak. Ekoitziriko potentzia elektrikoa kanporatzeko, azpi estazioa. Lan administratiboetarako eraikina zentraleko sarrera kontrolatzeko.